Gabon, abendua hasi berria eta astea amaitzear dago, baina COVID-19 berria bueltaka jarraitzen du. Gaurkoan Iñigo Urkullu lehendakariak jakinarazi egin du COVID ziurtagiriaren erabilera beste alor batzuetara ere zabaltzea ari direla aztertzen. Izan ere, Espainiako Auzitegi Gorenak auzia emandako ebazpen ofiziala jaso orduko, osasun ziurtagiriaren erabilera esarriko duela adierazi zuen Eusko Jaurlaritzak gaueko aisialdian eta 50 bezero baino gehiago hartzen dituzten ostatuetan eskatzen hasi beharko da, baina esandakoaren arabera aldaketak egon daitezke era berean, Nafarroako gobernua osasun ziurtagiriaren erabilera zahar etxeetara ere zabaltzea aztertzen ari dela adierazi du gaur Maria Txibitek. Ekonomiari helduta kontuen gaineko akordio bat itzi dute Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk. Izan ere koalizio abstenitu egingo da abenduaren 23ko bozketan adostutako zuzenketek. 253 milioi euroko balioa dute eta besteak beste, alokairuen prezioak kontrolatzeko sistema bat eratuko dute. Eusko Jaurlaritzak eta EH Bilduk akordio lortu dute 2022ko aurrekontuak hobetzeko. Akordio bat lortu dugu 2022ko aurrekontuetan hobekuntzak sartzeko gure abstentzioaren truke. Azken egunetako negoziazioaren ondoren bi aldeek atzo jakinarazi zuten 253 milioi euro balio duten hainbat zuzenketa txertatuko dizkiotela 2022ko aurrekontu proiektuari. Hala nola 1 milioi euro tokiko erakundentzako jasangarritasun energetikoaren funtsa aktibatzeko, 77 milioi IGB inbertsioak handitzeko, 30 milioi osakidetzako lehen arretara bideratzeko eta 20 milioi gizarte inklusioa bultzatzen duten proiektuetarako. Jaurlaritzaren eta EH Bilduren arteko akordioaren garrantzi politiko nabarmendu du Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak eta oso positiboki baloratu du, baita Maialen Iriarte EH Bilduko legebiltzarkideak ere. Jarraian urrenez urren. Eusko Jaurlaritzak oso positibotzat jo du EH Bildurekin lortutako akordioa. Pozik gaude, batez ere bizitza baldintzak hobetzen ikusiko dituzten pertsonak eta kolektibo hoiengatik. Eta gainera pozik gaude, lortu dugulako Eusko Jaurlaritza, gobernua, mugitzea eta gure ustez bere biziko garrantzia duten hainbat aldarrikapen onartzea. Eusko Jaurlaritza osatzen duten PSE eta EAJ gehiengoa izan da EH Bilduren babesa etzen ezinbesteko gobernuak aurrekontuak onartzeko. Hala ere Azpiazuren esanetan lagungarri dira bi aldeen arteko akordioak aurrekontuak hobetzeko eta gizarteko kohesioa mantentzeko. Kualitatiboki oso garrantzitsutzat jo dugu une honetan Euskadik elkarrizketa behar duelako, elkar entzute handia behar duelako, eta euskal gizarteari mesede egingo dioten akordioak behar dituelako. Dena dela Iriartek argi adierazi du hauek ez direla EH Bilduk egingo lituzkeen aurrekontuak. Hauek ez dira gure ustez erronka handiei, herri honek aurrez aurre dituen erronka handiei erantzuteko aurrekontuak, baina badakigu aurrekontu proiektuan hobekuntzak sartzea lortu dugula eta hobekuntza horiek erantzun hobea ematen dutela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek dituzten beharrentzako. Testuinguru honetan azpimarratzekoa da gobernuaren eta EH Bilduren molde honetako lehen akordioa dela aurtengoa. Azpiazu gogoratu du azken urteetan PPrekin eta Elkarrekin Podemos Iurekin ere itxi izan dituztela aurrekontuen inguruko akordioak. Oraingoan baina bi indar politiko horiek negoziazioetatik kanpo geratu dira, sailburuaren arabera motivazio politikoak medio. Horiek ala abenduaren 23an ikusiko da emaitza Eusko Legebiltzarrean egingo duten bozketan. Bestalde, azaroak ez duetenik ekarri lan merkatuaren hobekuntzan. Espainiako enplegu zerbitzu publikoaren arabera, hilaren amaieran 159.481 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Lanbideren eta Nafar Lanzararen bulegoetan urrian, baino 1.036 gutxiago dira eta duela urtebete baino 22.482 gutxiago. Langabe kopurua jaitsi eginda eta da Nafarroan, Bizkaian eta Araban pixka bat igo eginda ordea Gipuzkoan. Beraz, krisi honetan eraiki dugun lurzoru solidoa egiaztatzen da, eta hori datu positiboa da.
ez da pertsona gehiago daudelako lanean bakarrik. Halaber, azken hilabeteetan ziurgabetasun berriak agertu direlako, hala nola energiaren prezioa edo hornidurarik eza, eta hala ere joera mantendu eginda. Atzokoa berriz mobilizazio eguna izan zen gehiengo sindikalarentzat Hego Euskal Herrian. Milaka langile eta pentsiodun atera ziren kalera, lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde. Bilboko martxa hasi aurretik elako idazkari nagusia Mitzel Lakuntzak eta Labeko idazkari nagusiak Garbina Aranburuk mezu argiak helarsi zituzten. Pentsioen erreforma horren aurrean, gure ustez, EH Bilduk eta PNVek aukera badute geldiarazteko erreforma hortan planteatzen diren murrizketak. Hori da gaur egun hemen eskatu nahi dieguna, geldiarazteko murrizketa horiek. Eta Euskal Herrian posible egin behar duela Madrilen posible ez den hori, ez? Eta balio behar duela Euskal Herrian ere bide horri propio bat elikatzeko, bertako gobernuak interpelatzeko eta bertako patronala interpelatzeko ere. Ostera medikuntza sozialeko eta arlo sozialeko CGT eta LAB sindikatuek lan baldintzen okertzea sabatzeaz gain lanbide horiek inoiz, baino funtsezkoagoak direla aldarrikatuko dute abenduaren 7an. Egun horretarako mobilizaziorako deia egin dute Baionako Merkatu plazan goizeko 10:00 LAB sindikatuak paziente eta erabiltzaileak artatzeko langileen baldintzak txarragoak direla eta soldatak izoztuak daudela salatu egin du arlo pribatuan. Hitzarmen kolektiboen fusioaz ohartarazi du orain arteko lorpen sozialak gutxituz. Eta atzoko protesten arira Ernai Gazte antolakundeko 21 kidek AP bat errepidea trabatu zuten Agosibar errekaren gaineko zubian Eskoriatzan. Gazteentzat bizitza duinak aldarrikatzeko egin dute bart protesta eta Euskal Herria kolpatuko duen krisi sozialari aurre egiteko greba orokorraren beharra. Azpimarratu dute Gazte antolakundeak salatu duenez, etengabeko prekarizazioan murgilduta dago gazteria eta etorkizunik eza da gaztei eskaintzen zaien bakarra. Gazteok larrialdi egoeran jarraitzen dugu. Ez gaude konforme egoerarekin. Etengabeko prekarizazioa murgilduta dago gazteria. Enplegurik ez. Lan baldintza kaskarrak. Emantzipatzeko aukerarik ez. Gure ikasketak baldintza honean garatzeko aukerarik ez daukagu. Espektatiben krisi bete-betean murgilduta dago gazteria. Eta gazteon bizitzen aurkadoan sistema hau gelditu beharra dago. Sistema irauli behar dugu eta horretara gatoz. Euskal Herriak errotiko aldaketak behar ditu eta horretarako ezinbestean kaleak hartzeko beharrean gaude. Bizitzak erdigunean ekarriko dituen sistema bat lortu arte, Euskal Herri bat lortu arte, pausos egingo duguna. Gazteok larrialdi egoeran Bestalde jarraitzen dugu. herritarrak mobilizatzeko prest daude kanpoko Marienia Ilurretan Boiges enpresak ehunka etxebizitza ez ditzan eraiki. Kanboko herriko etxeak baimendu duen egitasmoaren kontra jotzeko manifestazio bat antolatu du oposizioko nahi dugun herria taldeak abenduaren 4 laborantza lurrak defenditzeko helburua duen martza, goizeko 10:00 aurrera Marienia gunetik herriko etxeraino ibiliko da. 13 sumariko auzipetuen abokatuek epaiketaren irakurketa positiboa egin dute eta aitortu dute absoluzioa espero dutela. Izan ere, abokatuek behin baino gehiagotan salatu dute auziaren iturburua legez kanpokoa zela eta gaur egindako agerraldean irregulartasunak mahai gaineratu dituzte. Berretsi ahal izan dugu polizia gune autonomoak daudela, legezkontasun eremu franko eta kontrol judiziali gabekoak badirela eta prozedura judizial guztia nulitatez josita dagoela. Guk defentsa ikuspegitik balorazio positibo bat egiten dugu epaiketan juridikoki egindan lanegatik eta ez dugu absoluzioa ez dan beste emaitzik espero. Guzti honegatik gaur hemendik Euskal Herritarrei deia luzatzen diegu. Auzi hau salatu eta aurre egin diezaioten. Bide honetan ere alderdi, sindikato eta giza eskubideen batzordearekin harremanetan jarri gara, haien konpromesua eta babesa eskatuz. Gizarte gaietara helduta, IEZaren mundu eguna izan zen atzokoa eta Gipuzkoako hainbat taldek lore eskaintza egin zuten Donostiako Kalkutako Teresa plazan IEZaren biktima guztien. Omenez gaixotasunaren aurkako borrokaren 40. urte urrenean. Bertan izan zen 11 lantaldea.
40 urte diagnostikatu zen lehen IES kasua. Hasieratik, giba gizo immuneskasiaren birusagatiko infekzioak eta IESak arlo biologikoa gainditu zuten. Karga moralizatzaile, diskriminatzaile eta estigmatizatzaile handiko fenomeno politiko eta sozial bihurtzeko. Erasandako pertsonak errudun egiten gintuena. 40 urteotan gizarte zibilaren papera funtsezkoa izan da gibari eman beharreko erantzunean eta adibide bihurtu da beste gauza askotarako. Egiteko modu bat eta giba dugun pertsonek egiteko modu horren protagonistak eta aldaketa eragileak izan gera. Entzun diezagutela horren premian gaude orain ere. Eta helburu bera lortzeko batera lan egin behar dugu. Gibi gabeko belaunaldi bat lortzea, hori lortzeko erreminta guztiak baditugulako. Bestetik Euskararen egunaren atarian gaudela, Mirendo Baran Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea eta Barakaldoko Euskara zinegotzia izan da eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa 21. mende honetan, aro digitalean Euskarak dituen erronkez, aritu da Baran. Euskara dudabarik, ez da, berkokatu behar da, beti erronka berriak ditugu, baina garrantzitsuena da beti erronka horiei aurre egiteko kapaz izan garela, eta sekula baino ez dakit prestatuago gaudela, ez da, bai masa kritiko nahikoa daukagulako, ezagutzaren aldetik, eta nik uste dut hizkuntza komunitate oso potentea, ez da. Orduan, erakundeak eta elkarrekin lan egin ezkero, eragileekin, horiek ere irabaztea espada, euskara hor kokatuko da eta kokatzen ari da. Horren arira, Eusko Jaurlaritzak, Eudelek eta UEMak adierazpen instituzional bat adostu dute eremu ez formalak ere, Euskararentzat irabazi beharraren garrantzia azpimarratuz, bestaldeiz Ipar Euskal Herrian 45 herri prest agertu dira hizkuntza gutxituen babeserako Europako tokiko ituna sinatzeko. Bihar abenduak 3 Euskararen eguna ospatuko da. Aurten ere iaz pandemiak eragindako etenaren ondoren Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiek, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako udalek, Eudelek eta UEMak adierazpen instituzional bat adostu dute. Euskara lanabes aro berrirantz, erabilera eremu berri eta ez formaletan ere Euskarak arnas berri izenburupean adostu dute adierazpena. Bertan nabarmendu dute pandemiak agerian utzi duela zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio ildo eta sareak. Ildo horretan Euskarak duen erronka azpimarratu dute. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki, tinko. Adierazpenean gaineratu dute aurrera egiteko hiztunen konpromisoa ez ezik ezinbestekoa izango dela instituzioek egin behar duten ahalegina, bitartekoak jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskarari lotuta beste albisteetako bada hizkuntza eskubideen behatokiak hainbat ekarpen egin dizkiola Nafarroako berdintasun planari, euskara ikasi eta euskaraz bizi nahi duten emakumeak behar bezala kontuan hartzea eskatuz. Behatokiak nabarmendu du euskara Nafarroako berezko hizkuntza izanik, euskaraz bizi nahi duten emakumeek oztopo bereziak dituztela berdintasunerako estrategikoak izan daitezken lerro batzuetan. Horrela horiek kontuan hartzeak planteatzen diren neurrien eraginkortasunarekin ez ezik emakumeen osasun eta segurtasunarekin ere lotura estua dutela. Behatokiaren esanetan ezin dezakete berdintasunean jardun administrazioak Nafarroako emakumeen arteko desberdinkeria areagotzen duten erabaki eta neurriak zilegiztatzen baditu. Eta Ipar Euskal Herrira begira jarriz Euskal Konfederazioak eta itxasuko hautetxiek hasitako proiektuak 45 herriren babesa lortu du. Azaldu dutenez hizkuntza gutxituen babeserako Europako tokiko ituna izenpetzaren helburua da Ipar Euskal Herrian euskarak Europako Kontseiluaren babes politikoa lortzea. Azaldu dutenez hizkuntza gutxituen babeserako Europako tokiko ituna izenpetzaren helburua da Ipar Euskal Herrian euskarak Europako Kontseiluaren babes politikoa lortzea. Joan den uztailean 29 herri agertu ziren tokiko ituna sinatzeko prest. Ordutik Itsasuko eta Euskal Konfederazioko hautetxiek lanean jarraitu dute 45 herri lortu arte. Betetzeko xedapenak hautatu ondoren Europako Kontseilura bidali dira eta tokiko kontseiluetan bozkatu dira betearazteko.
Kulturarloan berriz, Metro Kuadroka kulturelkarteko kideak bidaide antzeslana sortzen ari dira Atarrabian eta Uharten udalbiltzak martxan jarritako geuretik sortuak egitasmoaren baitan urtarrilan egingo dute estreinaldia 2 herrietan ala. Mikel Oteiza Atarrabiako alkatearekin eta Ane Mindegia Uharteko euskal teknikariarekin ere hitz egin dugu 2 herrietako kultur mugimenduari buruz hitz egiteko. Kuadroka kulturelkartea, berez artisten plataforma da. Sortu zen lan ezberdinak ikusten genuna igual kabida etzaketanak kulturgintza honetan aurrera eramateko. Eta talde hori osatzen dugu jende askok, proiektu bakoitzean jende ezberdina egoten gea, eta esan daiteke gaudela hor aktoriak, artista plastikoak, musikariak, argiteknikariak, pixka disiplina ezberdinetako jendea. Eta justu proiektu honetan gaude Iraia, Ainoa eta Maite aktoriak, Josu eta Oier produkzioan, Oier ere idazketan ari da lanean. Antzezlana honen izena bidaide da, eta nahi dugu pixka bidaiatu herri-zerri bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Kulturgile anonimoak orokorrian, artista anonimoak, anonimotasuna gaia ekarriko dugu argitara. Atarrabia eta Uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Alor desberdinetan, eta elkarrizketa horietatik eta ezautu denetik abiatuta, hortan inspiratuta, gero sartzen geha aritoa lanea, eta proposatzen ditugu leku desberdinetatik lanean hasteko abia puntuak. Bai irudi eszenikotatik, bai arte plastikotatik, bai mugimendutik, musikatik, eta lehenengo lana hasteko abia puntua hori izaten da. Zuzendaritzaren papera badagola, binon gero sorkuntza kolektiboa dela, ez? Azkenean Metro Kuadrokaren izaera beti izan da hori, eta nik neuk ez dakit beste antzeslanetan nola lan egiten den, beste arlotan, binon musikan ere oso gutxi ezagutzen ditut nik kolektiboan lan sortzen dutena. Eta musikalki ere eszenan egotea eta musika bera integratzea obran bertan, sorkuntza prozesu osoan, eta ez izatea azkeneko ginda edo, ez? Obra amaituta eta tak. Estreinaldia izangoa urtarrilak 14an hemen Atarrabin. Eta urtarrilak 16an egingo dugu Uharten. Herri bakoitzak edukiko olako moldaketa bat beharrezkoa izangoana, espazioak ezberdinak dialako, eta baita ere zerbait itxatxiko saiolako lekuan lekuko hori obraren barrenean. Metro Kuadroka taldea hemen lan egiteak oso guretzat importantea da, ez bakarrik hemen egiten ari duen lanagatik, baizik eta ere bere sortzen ari den arte lanagatik, ez? Azkenean hartu du gai bezala Atarrabia eta Uharteko kulturgile anonimoak, eta egia esan guretzat oso importantea azken finean, ere oso arroago delako gure kulturgile anonimoa, ez? Asko ditugu, badugu hemen herri mailan mugitzen diren sortzaileak, eta hori inspirazio izatea ere importantea, eta nik uste dut omentzen ditu, ez? Omentzen du ere Atarrabiako herri kultura, ez? Kontutan hartuta Metro Kuadroka taldea oihartzuarrak direla, kanpotarrak direla,
baita ere egon dira hemen pixkat ikertzen, hemengo egin dituzte elkarrizketak hemengo kultur eragileekin eta horrela, orduan islatuko du baita ere nola ikusten gaituzte, ez? Zen gu barrutik igual modu batean ikusten gara, baina igual kanpotik eta horretakoa beste modu batean ikusten gaitu, ez? Albistegiari amaiera emateko, Iruña taldea elkarteak dantza berria sortu du Oskorriren Euskal Herrian euskaraz abestiaren doinua oinarri hartuta. Euskararen nazioarteko egunean, biharra zuzen ere, nahi duen orok dantzatu desanala, aipaturiko kantu eta dantzarekin agurtuko zaituztegu gaur horren bueltan, elkarrizketari ekingo diogu ez mugitu. Abenduak 3 Euskararen nazioarteko egunaren atarian gaude eta horren arira Euskara eta Euskal Kultura lantzen eta sustatzen dituen azokaren 56. edizioa izango da asteburu honetan, nola ez? Durangon horren inguruan aritzeko gurekin dugu pantailaren beste aldean Izaskun Eiakuriaga, Geria da elkarteko kidea. Gabon Izaskun? Gabon, dan hori bai. Durangoko azokak ateak irekiko ditu berriz asteburu honetan. Nolako sentipenak dituzue orain atzera kontuaren amaieran gaudela? Esango dutzu lantaldea oso nekatuta dagoala. Oso nekatuta heltzen gara azokaren hasierara eta oraindik bide luzea daukagu egiteko, indar guztiak beharko ditugu, nekatuta dinot, ze oso gora beratzua izan da azoka lantzen hasi ginenetik orain arteko bidea. Eta ondino ere, nok daki, hurrengo egunetan beste gora beraren bat edo beste izango dugun, eta dan, urte honetako berba klabea edo ez, baina egokituko gara, datorrenari, egingo dautzagu aurre, egokituko gara eta ahaleginduko gara euskaltzaleak eta kulturzaleak azoka eroso eta seguru bat bizi daiala. Badirudi normaltasun gehiagorekin bizi izango dugula aurtengo azokazuk esan duzun moduan, osasun neurriak betetzen, noski. Pizkat atzera begira, zer nolako bizipenak izan zenituzten aurreko urtean, suposatzen dut, tristezia eta parte asko ikasi zenutela, ez da? Pentsau, guk sekula ez dugula aurretik online denda bat antolatu. Guk bagenkian, estanetako azoka bat antolatzea zer zan, lan asko eskatzen dagoen azoka bat da, urtero lan handia eskatzen dagoen azoka bata, baina onlinekoa izan zen guretzako ikaspen konstante bat. Eta abein izan zen, 3 hilabetean antolatu behar izan genduen azoka bat izan zen. Eta sentipenak gazigozoak leku, ia gehienetan izaten diran modura, baina, amaieran, nik uste dut egin genduen esfortzuarek balio izan zuela asko, eta kulturzale eta euskaltzaleen babes itzela sentidu gendula. Inok etzeban itzaroten 7.008 pakete egingo genduzanik, eta hori lortu gendun. Eta nik uste dut jenteak eskertu egine bala, guk geuk iaz, dana bertan bera geratzen zan sasoian, guk geuk ekainean ja, guk azokarekin aurrera egingo dugu. Holangoa edo alangoa, baina azokarekin aurrera egingo genduela aipatu gendun, eta, egoerara moldatutako azoka bat egitera heldu ginen iaz. Eta horten, lehen esan bezala, 56. edizioa, Durangoko azoka, 56 urten Euskararen arnazgunea izan da. Zuk pertsonalki nola definituko zenuke Durangoko azoka?
Ia, nik uste dut Durangoko azoka topagune handi bat ala, giro oso ona sortzen dan topagune bat, aspaldiko lagunak alkartzen diran topagune bat ala, eta gero nik uste dut Durangoko azokan ikusten dela euskaraz sortzen da benak bizirik dago zala, eta lan oso onak egiten da bezala. Niretzako ez da egia esan denpora larregirik daukadanik bertotik bertora Durangoko azokako ekitaldi guztiak bizitzeko. Nik batez be Durangoko azoka aurreko partean bizi dut, antolaketa fasean bizi dut batez be gehien, eta egitarauko fitxa bakotza betetzen dugunean, hortxe deskubritzen dut artista berri bat. Eta 250 ekitaldi diferente daukagu, orduan 250 artista diferente deskubritzeko aukera izango da Durangoko azokan. Nik uste dut gauza berriak deskubritzeko lekua be badala. Bai, ala eta guztiz ere oraindik asko dago egiteke euskara eta euskal kulturaren aferan, ezta? Nola ikusten duzu egoera? Jo, oso konplexua da. Nik uste dut urrats batzuk aurrera emon dirala. Azken urteetan urrats batzuk aurrera eman dirala. Beitu, azokarekin lotzearren, behar bada lehen sasoi baten eskendu zan musika estilo batzuk eta euskara zentzuterik pentsauko, sekula bez. Gaur egun edo zein musika estilo euskal sortzaile bat atzean dauko. Beraz, nik uste dut alde horretatik euskaratik eta euskaraz bizita munduan gure lekua egiten bagabiltzala. Egia da, gauza asko dagoala egiteko eta pausu handiak emon behar direla ondino be, eta gauza asko dagoala normalizatzeko. Hori be egia da. Baina, bueno, pausurik pausu, joan beharko gara guzti horrek konkistatzen zeuzelan esatearen. Eta amaitzeko Izaskun, konta eguzu pizkate saltzan hor sartzeko, zer aurkituko dugu aurten, Durangoko azokan? Bueno, aurten ez zuen aurkituko da pasilloak jendez beteta. Hori imaginatzen dut, danok imaginatu zeinkiela aurtengo irudia hori ez dela izango. Eta batzuen dako esango dabe, ze pena, igual azokarik onena da jente askorentzako. Zer nik uste dut, azoka zaleak eta kultur zaleak eta benetan liburuak ikusi, begiratuta nahi dituenak, inoizko azokarik onena bizi ahal izango dagoela, ala beharrez aforoa mugatuta. Batzuek, eta niri gertukoek esan didate, ordu eta erdian ez da denporarik emongo ikusteko. Guk 2018 urtean Siadekoren eskutik ikerketa bat egin gendun, eta bataz beste ordu eta erdiko bizita izaten zen azokako bizitari arrunt batek azoka barruan egiten eban denpora. Hortik atara dugu hori ordu eta erdia, zeinok galdetu dauda, nondik atara duzu hori ordu eta erdiko bizitarena. Siadeko egindako ikerketa horretatik da. Eta gero, zer aurkituko duen? Aurten nik uste dut inoizko sortzaile barri gehien aurtengo azokak daukala, bere egitarauan. Nik behintzat, badinotzuet, egitarauaren fitxak eta egiten ibili garanean hemen lantaldean, jente barri piloa deskubritu dugu lantaldekook. Eta guk deskubritu badugu, imaginatzen dut, publiko orokorrape deskubrituko dituela. Besterik gabe, Izaskun, mila esker gurekin egoteagatik eta disfrutatu egun hauetan Durangon. Eskerrik asko, da zeu epe bai, etorten zarienean. Bai, seguro, laster arte. Agur. Eta sorazaldiari tartea iraki baino lehen, Euskararen arira, sakonean jorratutako gai batekin utziko zaituztegu. Baserrietatik merkatura baratzeko produktuak jaisten zituzten emakumei, bendeiera, esaten zaie Bizkaiko eremu zabal batean, gaurkoan Euskararen eguna atea joka dagoela, Bilboko udalak omenaldia egin die, belaunaldi, baserritik kirira ekarri duten fruituen artean Euskara ere egon delako hortxe bideoa, eta bueltan ezan bezala sorazaldia, orain arte. Bendeiera komendu ditu Bilboko udalak Euskararen nazioarteko egunaren arira. Eskerrak eman dizkie eta euren balioa aitortu die urteetan
lan eta hori munduaren arteko zubilana egin duten emakume baserritarrei. Halaber, Joan Maria Burto Bilboko alkateak azaldu duenez, Bendellirek euskal tradizio eta ohiturarekiko lotura izan ez ezik, euskara zabaltzen ere lagundu dute Bilboko plaza, merkatu eta kaleetan. Baserriko produktuak hirian saltzea arduratzen ziren Bendejerei esker, gure gurasoek, gure gurasoen gurasoek, eta gutako askok ere. Baserriko produktu gozoez elikatzeko aukera izan dugu. Bendejerak gure tradizioa mantendu eta mantentzen dute. Geure nortasuna, geure lotura ama lurrarekin. Eta bendejerei zor diegu. Hein handi batean gure hiriaren euskararen garrak bizi-bizirik iraun izana. Euskararen egunaren bezperan Bilboko udaletzean egin den ekitaldian Aburtok nabarmendu du hein handi batean emakume baserritarrei zor zaiela Bilbon euskararen garrak bizirik iraun izana. Omenaldi ekitaldian, gainera, Bendellierak Zorutik plazara liburuare aurkeztu dute. Lanak belaunaldiz belaunaldi Urian Bendellera lanbideari eutzi dioten emakumeen historia kontatzen duela adierazi du Koldo Narbaiza euskera eta hezkuntzako zinegotziak. Daberu Fundazioen laguntzarekin liburu bat egin eta editatu dugu. Zuen historia ere azaltzen dutena, Bendejeraren historia. Emakume baserritarren testigaintzek ondu dute liburua. Izan ere, Igone Etxebarria Labairu Fundazioko zuzendariaren hitzetan Bendellierak kultur ondarea dira. Bizimodu hori ondarea da. Zuek ondarea zarie, kultura ondarea. Gaur egun Erriberako merkatuan beren produktuak saltzen jarraitzen duten 8 emakume baserritarretatik 5 parte hartu dute. Euskararen egunaren bezperan Arabiara aretora etorritako Bendellierek 7 itzurako egurrezko oroigarri bat jaso dute, eta horietako 3 hitza hartu dute. Y lo mío es salir a la huerta y venga. Más que la casa me gusta la huerta y la plaza. Ni beti alegintzen naz euskeraz egitea. Ez, nire autu pertsonala da arlo guztietan. Ni betzetan dut dau jentia guztietan dakona baserriko generoa ondino. Bai, ja bakizu. Ja jente gaztea doa den da handitara tarjetiagaz. Emakume baserritarren testigaintzak liburuan bilduta egon ez ezik, dokumental bat ere filmatu dute, hastapenetik gaur egunera arte. Lan hori Bilboko Udalaren webgunean eta YouTube kanalean dago ikusgai. Gabon berriro gaude Solazaldian, gaur Enekorekin, ondotorri. Eta Karmelorekin, ondotorri bebai. Mi esker gurekin egoteagatik beste aste bat. Eta lehenengo gaiari jorratuko, helduko diogu jarraian, nola ez, COVID-19. Gurean jarraitzen du honek, eta olatu berri honen arira, etengabe ari zaizkigu berriak heltzen. Edo azkenekoa, lehendakariak gaur arratzaldean, sinatu egin du larrialdi egoeraren dekretua, eta labi bihar bilduko da neurri berriak erabakitzeko. Berriro larrialdi egoera, zeo zerrikasi dute aurreko osasun larrialditik? Dut uste. Zintzoa izan da, ez dut uste. Pasaren egunan irakurtzen nuen Urkullurenak esaten zuela neurri berriak, desberdinak hartuko zituela. Eta hori da behar duguna, jendean ahaztu eta etengabe neurri berriak ataratzea eta berritzeiak izatea eta ez, biletu behar dira neurri efikazak direnak. Emoten du, azkenean, heldu garela puntu baten, nun neurriak ez diren izango bakarrik behar den publiko, izango direla ere neurri sanitarioak. Polemikoak izan aldirenak, pasaporte COVID adibidez, baina, neurri sanitarioak izango direla. Nik ez dakit asko espero edo gitz espero duten, zintzoa izan da, lehen zegoen bardina espero dut, zera ostalaritzaren itzikera
toke de queda ezin dutelako, baina maskarilla kaletik dakigunean hori ez dela efizientzia, baina hori beste gai bat da. Eta horrelako neurriak espero ditut, pizkat bati burrillo alde batetik estetikoa, eta beste batetik, igual baliagarriak direnak, baina pesimista naz. Beste iseigarren edo bosgarren jagaldutan hau, olatu nekin, bai. Nik uste tensio batean mugitzen direla agintari hauek, ezta? Eta tensio horrek dauka nik uste polo bat oso engainagarria eta da beti ekoizpen ekonomikoa, ezta? Ekonomia, baina beraien ikuspuntutik. Ikuspuntu konkretu horretatik, ekonomiaren ikuspuntu produktibista denez, beti daude tensionatuta adibidez, epidemiaren eragina gutxitzera eta pentsatzera gainera amaitzera doala. Horren adibiderik argiena izan daiteke irailaren 6an erabaki zuten murrizketari gabeko aro berri bat zabaltzen zela. Claro, aro berri esaten duzunean, ari zara dimensionatzen hori urrunera begira, da ia atzera bueltari gabekoa. Pentsa oso denpora gutxi pasada eta orain berriro ere murrizketa datoz. Eta orain tensio horren barruan mugitzen dira berriro, ez dakite ze murrizketa hartu, zein den egokia, non den egokia, eta berriro ere taberna, jatetxeak eta zigortzen dira, nik ez dut esaten hor neurririk hartu behar ez denik, baina beste toki batzutan, adibidez garraioak, adibidez metroa, adibidez autobusak, da behar bada lantoki konkretu batzuk, hor, ez da ezer planteatu nahi, hain justu ere, konzeptu ekonomizista hori edo produktibista hori hor dagolako, ez da. Nik uste hori oso engainagarria dela. Behin da berriro planteatu dugu batzuk behintzat, hasieratik, hemen referentzialtasun nagusia osasun publiko izan behar dela, ez da? Osasun publikoa da garrantzitsuena, inkluso ikuspegi ekonomiko global batetik eta positibo batetik. Osasun publikorik gabe ez dago ekonomiarik, esan nahi dut, ez dago garapenik, eta orain ikusi da, Europar Batasunak adibidez, kriston murrizkete eman dio Espainiar estatuari, hain justu, desbokatu egin zutelako prebizioa, aurrikuspena, eta kriston inflazioa dago, kriston boltza berantza doaz, orduan, bereien ikuspuntutik ere akatza da nik uste hartzen duten ikuspuntua. Aldatu beharko lukete sakon, percepzio hori, eta ez oinarritu produktibismo konzeptu horretan. Nik uste dut, bihar gako batzuk ikusiko ditugula, eta nik, kasetaria izango banintza eta bertan egongo banintzatek prentza aurrekoan, galdetuko nukena izango litzateke, zenbat diru gastatuko duten leku itzien aireztapena hobetzen, zenbat ziuko ohe gehiago irekiko diren eta zenbat mediku erizain eta kontratatuko diren, zenbat aztarnari dauden eta nola hobetuko duten aztarnari estruktura hori guztia, hori da baliogarria dana, hori da. Baina seguru nago hitz egingo dugula multen inguruan, hitz egingo dugula maskariaren inguruan leku irekietan, eta hitz egingo dugula pasaporte COVID-az, baina hitz egingo dugu ganera guztiz modu gainetiko eta populista baten. Eta hori tristea da. Ze badakigu maskarillak leku publikoetan ez dutela zertarako balio, ze leku irekietan markatu joaten da COVID-a, badakigu aerosolak direla neurri importantenak eta ez dugu ezer egiten, badakigu multak pandemia baten bere eraginkorra oso mugatua dela, ezin dugu virus batekin amaitu porra eta multekin, eta hor interesgarriena segurenik pasaporte COVID-a da, eragingarria izan aldala, nik uste eragingarria izan aldala, baina ez dugu hitz egiten markatu zer nolako implikazio etiko eta moralak eta zer dagoen pasaportean eratzen eta ea pasaporte askatzak ze implikazioak dituen. Eta nik uste dut hori izan beharko litzatekeela momentu honetan debatea, ze hori ezin dugu ahaztu da erabaki sozial bat, gizarte bezala hartu behar dugun erabaki bat. Eta gauz hitz egiten pasaportea bai, pasaportea ez, baina zer implikatzen du pasaportea eskatzea. Eta hori da debatea. Izango dugu, ez dut uste, izango dugu
erabaki itzi bat, opari gisa, hau da erabakia, eta bestela multa. Eta hori zentzu baten triste da, gizalte bezala eta gizabanako bezalak triste iruditzen zait. Beitu, ziurtagiri parkatu, Carmen, ziurtagiriaren arira ikusiko dugu Iñigo Urkulluk deklarazio batzuk egin ditu eta entzungo ditugu horren arira. Biaren eraketa eta osatzearena, baizik eta beste neurri batzuk eraginkorrak izan daitezkenak eta egokiak izan daitezkenak garai honi begiratuz eta garai hau eutziz, ze neurriak izan daitezken eta agian izan daiteke ziurtagiriaren edatzea, beste esparru batetara edo batzuetara edatu egin alizatea. Pentsa dezagun, autonomia estatutuetan edo autonomia erkidegoetan ze egoeratan dauden eta ze ezarpena den, beste Europar Batasuneko herrialdetan ere ze ezarpena den. Guzti hori adierazgarri da, azken batean, ze neurriak izan daitezkeen eraginkorren. Zubirako indarrean? Ez da Zubirako indarrean izan daitezkeen, azken batean neurriak lehenengo ezarri behar ditugunak dira, jaitegiari eskatutakoaren abaimena horren ondorioz izan daitezkenak, agian beste neurri batzuk ere berriz auzitegira eskatu beharko diogu baimena, beraz ez da hemendik eta epe labur batean hori izan daiteke. Gaueko aisialdia eta 50 bezero baino gehiago hartzen dituzten estatuetan eskatzen hasi beharko da, baina, berak esan duen moduan aldaketak egon litezke horretan. Zuk esan duzuna, hori da neurri eraginkor bat? Hau da, leku guztietan ziurtagiri hori eskatzea edo? Izan daiteke, eta segurenik bada, segurenik bada kontratzen dugulako leku itzietan dagoen jendea kontagiatzeko eta kontagiatu izateko aukera gitzi dituela, barkatu. Baina ez soilik gabeko aisialdian edo ostalaritzan, ze jendea hainbat lekuetan kontagiatzen da lanean, kontagiatzen da garraio publikoan, kontagiatzen dira eskolan, kontagiatzen dira hainbat tokitan. Beraz, oso diskriminatzaile hitza erabiliko dute baten iruditzen zait erabakitzea ez bakarrik dela hosteleria eta aisialdia. Hor bertan ere segurenik, baina hor bakarrik da nire dudan diena. Eta bestetik da, noraino gure osasunarekin jolasten dugun eta gure informazio pribatuarekin jokatzen dugun horrelako ziurtagiri bat eskatzen. Hor kriston pototxo eta debatea dago eta ez dakite izango dugun debate hori ala ez. Nik uste neurriak hartu behar dira, baina hemen problema dago nik uste aurreritziekin, ez da. Nik uste agintari hauek hartzen dituzten neurriak aurreritziz betetakoak dira. Eta orain eduki dugu adibide bat oso adierazgarria, ez da. Omikron aldaera honen arabera, neurri batzuk hartu dituzte gaine arrapaladan eta estatu bakoitza bere kabuz eta bar, eta nolabait esan, orain hemen jatetxekin egiten duten gauza bera egin dute herrialde batzukin, bereziki Hego Afrikarekin. Baina, halako batean, deskubritu izan da, dirudienez Omikron aldaera hori Hego Afrikatik importatu aurretik Europan zegoela. Ordan, ze gertatzen da? Ari gara anteojera batzukin aztertzen mundua, eta esaten, hemen dago mundu aurreratu zibilizatu hau da gurea, eta besteak dira justu aldaerak ekartzen dizkidutenak. Baina resultake azterketa zientifikoa egiten da, eta hori ez da horrela, ez da, hori batetik. Da bestetik osasun erakundeak eta mundu mailako erakunde ez kutsatuak esango nukeik edo ez horren kutsatuak ikuspegi neokapitalista honekin esaten digute gauza bat logikoa, begira edo mundu osoa txertatzen dugu edo neurriak hartzen dira mundu osoan edo bestela aldaiak behin da berriro sortuko dira eta ezingo gara eskapatu hortik. Begiratu egoera, Afrikan 107 dago txertatua, 107. Zer nahi dugu? Esan nahi dut, mundu global batean, da ekonomia global batean zer nahi dugu. Edo benetan jarrera arrazionala justoa zuzena hartzen dugu, eta jentea, berdintxu tartatzen dugu toki guztietan, edo anteojera hauekin, behin da berriro geure
geure trabatan eroriko gara, eta guk geuk fabrikatuko ditu arazoak, da hori ari da gertatzen. Nik uste maila lokalean jatetxe eta tabernakin hori gertatzen da, eta maila globalean gertatzen da herrialde lehen munduko eta hirugarren munduko deitzen ditugun herrialde horiekin. Hori aldatu behar da errotik, nik uste dut, eta ez dugu egiten, hasieran esan genuen, bueno, aprobetxatu behar dugu krisi hau mundu aldatzeko. Ba, ez dugu nahi, nunbait, ez dugu nahi. Nahi dugu mantendu betiko egoera. Eta hori da, nik uste dut hor interes sortua daudela, eta behin da berriro ari gara traba aurkitzen, geure egiturak trabatzen du benetako garapen egoki bat. Eta horrela bestea beste eternizatu egingo dugu COVID-a. Hori ari da gertatzen. Zergaitik ez doa COVID-a? Guk geuk nolabait esan soluzio logikoa trabatu egiten dugulako aurreritzi hauengatik. Ikuspegi neokapitalista ikaragarri injustoa nagusitu da gobernarietan eta horrela jokatzen ari gara. Barruan eta kanpora begira. Da horrela ez dago aurrera egiterin, nik uste dut. Serioa da, arazoa serioa da. Nik uste dut, oso ados nago Carmelok esandakoarekin, eta ganera uste dut puntu oso importanteak eman dituena. Lehenengoa Omikron delakoarekin, Sudafrikako zepa dela esaten dugu, baina benetan, Sudafrikan deskubritu da, Sudafrikan birutza erabili dutelako ikerkuntza egiten. Ez da bertako zepa bat dalako, ez baizik eta bertan dirutza gastatu dute ikerkuntza egiten eta hau aurkitu dute. Eta horrek eramaten nau berriz ere politika estetika honetara. Alde batetik, Carmelok esan duen bezala, gauzelako hitz egiten gabeko aizialdeen inguruan edo ostalaritzaren inguruan eta gero problema strukturalak eta mundu mailan daudezen problemak eta problematikak ez dira soluzionatzen. Irekitzen dira mugak eta ondo dauz irekitzea ireki behar dira, baina ez dugu munduko hegoaldea bakunatzen eta trabak jaltzen ditugu, ezin dugu astu. Proposamena egon zala Nazio Batuetan, eskatzeko baimena emoteko edozeinek kopiatzeko bakuna eta edozein herrialdeak bere bakuna produzitzeko eta esan zen. Hau da, gabizitze egiten tabelen inguruan arazo globaletan aurrerapausoak emoteko trabak jartzen ditugun bitartean, hori alde batetik, eta bestetik gauzelako hemen hitz egiten, ez hemen, baina bai medio askotan, eta hori da, bai medio askotan hitz egiten Omikron, etorriko dana Sudafrikatik, etorriko dana Afrikatik, dakigunean dala zepa nahiko lasai bat, oso erraz kutsatzen dela jendea, baina eraginak ez dira oso altuak, momentuz oso hospitalizazio gitzi daude, pasen egunen Europako datuak ikusita, oin dela azte terdi edo, ez egoen zepa honekin kutsaturik ospitaletan. Hau da, nahiko laua edo malgua dela zepa hau, baina hori bai, neurriak hartu behar dira. Zergatik, zepa barria, titularretan, zepa barria, hori da, eta arazoa ez da zepa barria, arazoa da transmisioa barriz gora egindalako, oraindik ez dugulako ulertzen, eta oraindik ez dalako ondo transmititu, arazoa aerosola dela. Guk botatzen ditugu aerosolak hitz egiterakoan, eta hori leku hitzetan mantentzen dela airean, kutsatzen da, eta kutsatzen gara inguruan gaudenak. Eta hori da ekiditu behar duguna, besteen aerosolak arnastea. Eta noiz agertzen da Urkullu hori esaten. Urkullu, beren zaitu Urkullu, Sagardui, edo Arantza Tapia, edo dena delakoa, edo Pedro Sánchez, berdin dozta. Hori danean gakoa. Eta hori ez du inork esaten, eta gero zergatik jendeak kutatzen da, zergatik jendeak ez du kasurik egiten. Ba, igual komunikazioa transparenta izan behar eta sobre todo zintzoa izan behar. Eta hori da krisi honetan falta dana. Baina ziratik COVID-aren afera honetan beldurra saldu egin dugu, eta hori ez da kontrolatzeko pixkat erraminta bat, beldurra sartzea. Hombre, nik uste dut hor garrantzia handia daukala komunikazioak, eta beraz komunikabideen paperak, ikaragarria handia dauka. Esan dugu, agintariek kapitalismo garatu edo hipergaratu honetan ze jokabide daukaten, baina ez dugu aztertu eta aztergarria da benetan komunikabideen jokoa, ez da. Nik uste dut beldurra edatzeko tresnak gaur egun tamales gizarte honetan komunikabidea dira nagusiki. Eta nik uste portaera, salbuespen, baina portaera oso akritikoa eta oso menpekoa daukate komunikabideek.
Bueno, uste dut hori zuzentzia ez dela erresa, baina bai ezinbestekoa, ez da komunikazioa aldatu behar dugu, askoz kritikoagoa eta independenteagoa izan behar da, eta nik uste sakoneko arazoetara, hemen saiatzen ari garen bezala, sakoneko arazoetara eta orientazioetara begiratu behar dugu eta jendea orientatu behar dugu zentzu horretan. Hemen benetan, nabarmen daude neurri batzuk hartu beharrekoak bai mundu mailan da bai barruan, etxe barruan, eta presio bat ezinbestekoa da. Eta nik uste komunikabideek sortu beharko genukela komunikabideen bitartez presio positibo hori benetako neurri egituralak har daitezen. Bai, bide batez esan da, bai, COVID-aren da pandemiaren kasuan, da baita ere klima larrialdiaren kasuan. Bigarren arlo erraldoi bat, orain COVID-arekin izkutatu egiten dena, baina benetako arazo larria, arazo editorala eta epe ertainera oso larria izango dena. COVID-arekin arazo asko geratu dira pixkate horre. Baina bi horiek, bai pandemia eta bai klima larrialdia, nik uste lehen mailan jarri beharko genituzkela komunikabidetatik, bertatik. Eta presio positiboa egin, bietan neurri egitural sendoak hartzeko. Bestela, behin berriro batean COVID aldagai guztiak errepikatuko dira, da bestean okerrera egiten ari gara. Hau esan behar da. Hemen klima krisialdirako neurri egokiak hartu ordez okerrera eta atzeraka ari gara, eta hori oso larria da, oso. Nik beldurraz hitz egiten dugu, baina nire inguruan ere egia da, baditu dela justo momentu honetan, ez decir, hemen hitz egiten ari garen bitartean, UCI-an dagoen, lanean dagoen erizain bat, edo urgentzietan dagoen mediko bat oso hurbilak ditut, eta egora beldurgarria da, Benetan bizitzen ari direna da, barriz ere, beste oratu berrenetan, egora beldurgarri bat bizi ari dira. Gauzak oso txarto daude, hori esan behar da, eta hori argi eta garbi esan behar da. Gauzak txarto daude, eta osasungintzan lehenengo pertsona ikusten dute, eta ojala guztiok hori ikustea, pizkat gure burua kontzentitzateko, eta ojala agintariek hori ikustea, sindikatuek transmititu diete, eskola profesionalek, bai medikuena, bai erizainena transmititu dute, eta oraindik ez dute ulertzen, eta oraindik olatuak pasatzen direnean kaleratzeak daude, oheak kentzen dira, eta hori oraindik egiten da, egora beldurgarria den arren. Eta beldurra normala da, beldurra ulertu behar da, eta beldurra aztertu behar da. Baina hori egin baino, gaudena da alde batetik eta medio batzuk morboa saltzen, baina hori gertatu da kuidarekin eta gertatu da Sumendiarekin. Norbaitek horatzen du ja La Palmako Sumendia, hor jarraitzen dau, baina da morbo hori, eta bestetik zeltarako erabilidan beldurra hau. Eta hor zuk oso ondo aipatu duzu, kontrola eta beldurrarekin, COVID-agatik, botellonak depekatuko ditugu. Nun dago korrelazioa. Eta COVID-arekin erabakiko dugu, ez dakit, aisialdian edo tabernetan motze lotzea, edo manifestazioak egiteko kritikak eta trabak jartzea, edo grebak egiten direnean, ere kritikak eta trabak jartzea, zer jendea ezin da egon pilatuta badakigunean hori guzela dela. Baina hori da arazoa, beldurra izan behar dugu, zegoera oso latz batean gaude. Eta hori, holanda eta hain krudelak izan behar gara krudelak edo argiak izan behar gara zaten. Kontua da, zertarako erabiltzen dugun beldur hori eta nola egiten dugu aurre beldur horri. Morbarekin, neurri absurdoekin edo gure osasungintza publikoa benetan indartzen. Hori da kontua. Hori da, zuk esan duzun, benetan ospitaletan eta horretan dago benetan egoera beldurgarria, baina ez guri kalean edo beste eremu batzuetan saltzen diguten beldur hori. Orduan zuek, etorri dan olatu edo egoera berrira begira, zuek uste duzuek gizartea pixkat esnatu egin dela horren aurrean? Nik uste dut ez da horregatik esaten nuen komunikabideena. Nik uste dut ahalegin handi bat egin behar dugula komunikatzaileek eta hemen ari garenok
planteatzeko batetik egoeraren azterketa sakonda serioa, da horrek esan nahi du zientifikoa, eta ez politiko-instituzionala, baizik eta azterketa sakonda serioa egin, eta gero soluzioak estrukturalak izan behar dute. Hau da, arazo egituralak zuzentzera jo behar dute. Eneko gondo esan du, esate baterako medikuntzaren arloan, nola dabiltzen profesionalak, badakit, ni neuk ere badaukat harremana batzukin, dari oso larri bizitzera, eta nik uste ez dauka zentzurik egoera horretan ahultzea eta inkluso atzera egitea osasun sisteman, ez dauka zentzurik, baina hori ari da gertatzen. Orduan, lehen asistentzia batez ere nik uste hor egundoko alegina egin behar dela, ze da hain justu gaixotasunak eta egoera larriak atakatzeko lehenengo instantzia da. Eta hori oso eraginkorra da hori ari da ahultzen, eta jendea bere lanpostua galtzen ari dira, eta ez dauka zentzurik hain justu ere egoera berriro ere egoera larri batean sartzen egon gaitezkenean, ez da? Osasun sistema publikoa da eta zentzu horretan oso importantea. Baina horre dauka gero beste dimensioa, ez da? Eta da jendeari eskatu behar zaio ere honi begira ematea ez norberaren ikuspuntutik bakarrik, geure egoera personala edo geure eskubide personalak baita ere zentzu kolektiboan. Publikoa esan nahi du kolektiboa. Eta nik uste bai eskatu behar digula jenteari, eta ez da inolako erreparurik euki behar eskatzeko erantzunkizun kolektiboa asumitzea. Eta hor neurriak hartzen direnean guztiok adostutako eta guztiok onartutako eta aplikatutako neurriak izan behar dira zentzu kolektiboan. Lehenengo ikusi egokia direla, ikusi benetan arazo egituralak atakatzera doazena, eta gero zentzu kolektiboan hartu. Nik uste kontzientzia hori egin behar dugula. Osea, honen aurrean eta erakundeek egoera desegokia badaukate, gure erantzuna ezin da izan maila individualean nik nahi dudan egingo dut, eta rebelatuko naiz neure eskubide personalak zapaltzen direlako, baizik eta zentzu kolektiba ze erantzun da egokia. Nik uste kontzientzia hori, kontzientzia kolektiba oso importantea da. Eta erantzungizun kolektiboa asumitzea beti modu zuzenean eta neurri zuzenak direnean. Nik uste hori falta dela ere gure artean, ahuldu eginda. Eta nik uste kontzientzia kolektibo hori eta elkartasun kolektibo hori asumitu behar dugula. Nik uste dut. Nik aipatu duzu gizartean. Nik uste dut gizartean norokorrean eraik zozerik hasi dugun nekatuta dago, oso nekatuta. Ez duelako ezer ulertzen, ez dugulako ezer ulertzen. Nik goratzen ditut, azkenengo neurriak heldu zirelean ja hau da amaieran, ni ja galduta nengoen. Ez nekien zer egin alzan, zer ezen egin, egona gara lau, zazpi, bost, maskariarekin, metro eta erdi, bai, baina terraza baten zenbat, baina lagunak, baina etxean, baina zer, nola, komo. Eta hori arazo bat da. Eta nik beti jaltzen duen adibide berdina. Ni, behitu, ez naz Nobel sariarako zera, kandidato bat, baina irakurtzen dut, prentza irakurtzen dut, egunan nago, espiritu kritikoa nago, interesatzen naz, eta ni galduta baldin banago, imaginatu benetan orokorrean paso edo inkluso pertsona normal bat, ez paso egiten dauena, pertsona normal bat, telebista ikusten dau, informatzen da, gitzi baina informatzen da, zer jakingo du, argi izango du zer egin behar dauen? Pentsatu jende nagusia, gauzak superarin gertatzen ari direla eta segunik 80, 90ko handara edo gizon batek bizi izan duela azkenengo 10 urtetan, da, konparatu alda beste 60 urtetan bizitakoari, abiaduragatik, nola jakingo dute zer egin behar dan, zer egin ez behar dan. Eta nahi urkuliok esaten dau, baina neurriak berriak izan aldira, ez dira aurrekoak bezalakoak izango. Ezin dozu hau egin. Bide horria bat behar dugu, badakigu dauzela olatuak, badakigu, gauza funtzatzen dutela, beste gauzak ez, planifikazioa non dago. Ze, klaro, gizabanakoen eta bakoitzaren ardura importantea da, oso, ados nago, baina gobernuarena, decir, informazio argi bat emotea, imaginatu hau gertatzen dara, ez dakit, urgentziazko edo zein planarekin, zuten aurka edo golden aurka edo, bat dagoen bakoitzean aldatzen da.
Baita, ziren argudioa zan hori berria zala, Claro, guztientzat eta berria da, berria da, eta Bai. zientzia da proba y error. Hori argi dago, proba y error egin behar da demora guztian. Baina, eske dira guztiz arbitrarioak. Arbitrarioak dinot, hau orain bai, hau orain ez, orain 7, orain 6, orain 4, basaldu. 4 dira, burbuiak horrelakoak direlako. Maskarilla egon behar da, honegatik. Kalean egon behar gara holan, honengatik. Baina, bestea jendea liatzen da, liatuta dago, normala da, eta nekatzen da, eta normala da. Carmelok dino, ez da zilegia esatea, nire eskubidea pertsonala da, hori ez betetzea. Ados nago Carmelorekin, ez da zilegia, segi saltean bizi gara. Baina nik heldu da puntu baten nun, ia horreltzen dudan. Claro, irresponsable ditzen zait, eta arduragabekeria jotzen du jende askok, baina eske jendeak ja ez dakiz ere egin behar duen. Jendea nekatuta dago eta jendeak ez du lertzen. Eta jende hori, gero eta gehiago baldin bada, izango dugu arazo bat. Zer, hemen txeltaketa nahiko ondo junda, oso ondo junda, esan behar dugu. Baina begiratu Frantziar estatuan nola dauden zera txeltaketarekin. Begiratu Austrian, begiratu zera UK'n, zera Erresuma Batuan, nola dauden. Eske, gero eta gehiago jende horrek hartzen du arduragabe, ez da bakarrik arduragabekeri individual bat, baizik eta taldekoa, negazionista famatu hauek, askotan ez dira negazionistak, dara jendea azarra dagoena, eta horra arazo bat izan aldugu, etorkizun hurbil baten, eta horretaz ez dugu pentsetan. Claro, baina, badakizu ze gertatzen den, eneko, nik uste dut, jendeari, bai, nasketa hori hola da, baina jendeari eskaini behar zaizkio erreferentzia egokiak. Hau da, jentea jakin behar du, bueno, ni norekin fidatu behar naiz, honen aurrean. Agintariek hau esaten badiate gaur bihar kontrakoa, eta gainera ikusten badut, bereien erabakiek sesgo badaukatela. Hau da, begiratzen dutela batez produktibismoa eta ez horren beste osasuna ikuspegi globalean da bar. Nori begiratu behar dio, zeintzu dira nire referentziak, ez da? Nik uste dut hori importantea dela. Da hor elikatu behar dugu guk ere komunikabidetatik zentzu honean. Nik uste euskaraz benetan diote, euskaraz sorte bat eukidugu komunikabidetan, azken aldi honetan zergatik. Zientzilari euskaldun adituak eta oso komunikazio ona burutzen dutena dauzkaulako. Orduan, horiek referente bihurtu behar ditugu, izan dira, neurri handi batean, nik hemen izen batzuk eman izan ditut, eta batzutan gainera erasotuak izan dira, modu oso desegokian, nik uste dut, eta, Zubiaren kasua, adibidez, ez da, nik uste benetan mingarria izan zela. Bueno, alako jendea dago, euskaraz komunikatzen duena, oso ondo, eta niretzat jende hori referentea da. Da nik uste, elikatu behar dugula komunikabideetan batez ere jende hori, erreferente modura. Horiek bai esaten dizute inolako interes partikularrik gabe gauzak nola doa zen eta batez ere nola zuzendu daitezken. Da nik uste euskaldunok eta komunidade honek, euskaldunon komunidadeak begiratu behar ditu erreferente modura, erreferente fidagarri modura. Urkullu edo Labi ez dira erreferenteak honegatik eta horregatik ulergarria da. Baina hauek bai dira erreferenteak. Zeren ez daukate interes partikularrik, ari dira zientziatik jokatzen, da gainera asmatu egiten dute. Eta gainera aurretik doaz. Por ejemplo, aipatu duguna, ez da giroak neurtzeko eta bar, gaur egun pausu konkretuak eman dituzte hemen bertan, eta soluzioak ematen dituzte, eta nik uste hori eskatu behar dela. Adibide konkretu bat emateagatik gogoratzen duzu larun bateko manifestaziora Bilbon, ez da? Da nola izan zen, eztabaida politiko partidista baten, zera, hor egin zen, neurtu ziren manifestazioan bertan egoerak, da ikusi zen ez zegoela benetan, zientziaren ikuspuntutik arrisku berezirik. Hor daukazu referente bat. Nik uste referente horiekin jokatu behar dugula. Da jenteari esan behar zaio, hoie dira referenteak. Bai. Guztiz ados nago Carmelok esan dagoerekin, baina ni ez naz hain optimista izango, ze referente horiek ditugu arlo sozialean, baina arlo politikoan zer. Espainian, eta nik adibide berdina beti jartzen dutena jarriko dut, Espainian Fernando Simón zegoen bere garaian, orain desagertuta dagoena hori bai pobrecito dala kriston egurra jaso zuela. Eta Fernando Simónek zientziatik azaltzen zituen gauzak. Gauza batzuk uste zirenak horrelakoak zirela, azaltzen zituen, gero ez dira horan izan, esan dugu bezala, zientzia da frogai error, probatzen dugu, ez da, beste hirugarren bat da tesis, antitesis, sintesis, no?
horan da zientzia. Eta saltzen zuen, eta fidagarritasun maila oso handia lortu zuen, zintzotasun eta transparentzia oso zeukara eta zientzia zeukarako atzean. Eta horan azaltzen zuen, hau da momentu honetan dakiguna. Pasen egunean esan zuen, orain dela hilabete eskaz bat, esan zuen, ez zala olatu berririk egongo. Bale, egon da, baina berak zeituen datuekin, datu objektiboekin, esaten zuen, ez zala espero. Bueno, egon da, orain zer egin behar da, bale. Zein da gure referentea Euskal Herrian edo EAen? Jonan Fernández, errespetu osoarekin? Claro. Claro, baina kontua da, hain justu hor dago gakoa, ez da? Esan edu, bakoitza bere rola joka dezala, zintzilari berea jokatzen dute, baina nik galdetzen dut, eta komunikabideo guk zer rol jokatu behar dugu, zer referentzia eman behar diogu jenteari. Politikak ez duela betetzen bere papera, bueno, baina guk argitu behar dugu, ikuspegi independiente batetik, gu geuk argitu behar dugu zeintzuk izan daitezken referenteak eta non dauden zuloak, ze zuloa daude. Ordan hori da, nik uste dut, hor guk geuk ere, komunikazio eremuan gaudenok, zer egin badaukagula, guk ezin dugu izan politiko baten edo instituzio baten menpeko bozeramalea, eta ezin dugu ere itxu-itxuan, hori da, zientzilariek esaten dutena ere baloratu beharko dugu ikuspegi kritiko batetik. Horregatik nik aldarrikatzen dut komunikabideen paper propioa, objektiboa eta independentea alde neurrian edo zintzoa behintzat. Hori importantea da, nik uste dut. Claro, eurek politikariek azken fina zenolako referentziak dituzte. Gizarteak horietan hartzen dituzte referenteak, orduan hor dago igual arazoa. Bai, kontua da, claro, nik ulertzen dut, eta ulertzea ez du esan nahi konpartitzea, nik ulertzen dut zeintzuk izan diren alderdi desberdinen jokabideak, eta sobretodo gobernuarena. Gobernuan egonda kontraesan bat, saiatu dira gauzak egiten, popularrak ez zirenak, gero atzera bozu askok egin ditu edo epaileek gauza bat esan dutelako, edo medioetan gauza batzuk esan direlako, eta orduan hor, egon dira aurrera eta atzera. Baina azken finean, dinamika partidista eta elektoral batean jolasten dute. Eta hori haiek badakite, eta haientzat, esperantza dekot hitzienez, gogorra izatea haien barnean, lotara joaten direnean, pentsatzea, erabaki hau hartu dut, jakin ez duelako ezeltarako balio, baina jendeak ikusteko nik zehozer egiten dudala. Nik espero dut, gitzenez, barren ezintzotasun hori, benetan egotea. Zer bestela, bada, norabiteko bipolartasun bat eta deskonexio bat, itzela, irresponsablea da, guztiz irresponsablea, ez dutelako gizartean eta herrian pentsetan, edo zientzian inkluso, kriterio zientifikoetan oinarritzen nahien erabakiak, baina ein baten konpartitu ezarren ulertu aldot, baina zintzotasuna beharrezkoa da horretan. Eta gobernuak edo alderdi batek holan jokatzen badu norbait egon behar da horren atzean beste poloan tiraka ere gobernua beste neurri beharrezkoak direnak hartzeko. Eta nik uste dut, ikusi ditugu hainbat zientzialari, irakasle eta ikerlari honetaz hitz egiten, eta Euskal Herrian sortea izan dugu, ze polo hori bai izan dugu. Baina, klaro, nik esaten nuena Fernando Simonekin, bera bazan epidemiologa, esan epidemiologa barkatu, medikoa, infekziosetan espertoa, bagaje handi batekin, eta hemen dago Jonan Fernández ondo dagoela eta errespetu osoa eskaini behar diogula, baina que es un poco el chico para todo. Balio da guaso baterako, besterako eta hirugarrenerako. Eta igual... Baina eske justu aipatzen dituzun bi kasu horietan gobernu bozeramalea dira, biak. Claro, hori da, justu esan nahi dut, batetik zientzilari independentea dituzu. Unibertsitate batean eta espezializazio batean ari direnak edo medikuntzan, ez da. Bestetik dituzu, aipatu dituzun Fernando Simón da Jonan Fernández, justu gobernu bozeramalea dira. Hau da, gobernuak batek edo besteak zuzenean egindako erakunde bateko bozeramalea dira eta koordinatzaileak. Orduan, lotura politiko instituzional bat daukate. Eta aldiz, nik ze planteatzen dut, nik uste dut instantzia independenteak egon behar dutela bai zientzian eta bai komunikabidetan, niretzat oso importantea da, independentea zentzu horretan,
zintzotasunez, sakontasunez, eta gero modu independentean lana egiten dutenak. Hain justu ere jenteari erreferente sinesgarriak eskaintzeko. Ez politiko baten edo instituzio baten menpe daudenak. Hori da, nik uste dut hor dagoela diferentzia, hain justu, ez da nire ustez. Behar ditugu hemen komunikabideak zintzotasunez eta independentziaz jokatzen dutenak. Nik uste dut hori dela faktore oso importantea iritzi publikoa jakiteko ze erreferente sinesgarri euki dezaken. Zuk esaten duzu Ebiez Karmelo, hori, erreferente sinesgarriak edo zintzoak izatea, baina, klaro, zuk pentsa, gobernutik saltzen dutena jendeak erosten duela. Edo ez. Igual, normalen jendeak ez duela pentsatzen, hau izango da fidagarria, hau ez, honek izango ditu... Zuk uste duzu, galdera egiten dizunik, nik egiten dizu galdera, zuk uste duzu Labik edo Simonek, azken aldian, konfiantza irabazi dutela edo galdu egin dutela. Hain zuzen ere, dudanbudak, aldaketak, zalantzak, erabaki partzialak hartu dituztelako. Nik neuk uste dut, konfiantza hondirik ez dutela irabazi. Enekok esan duen bezala, Fernando Simón aparte gelditu da, zeo zergatik gelditu da, eta Jonan Fernández nire usterako, respetu osoz eta pertsona bera errespetatuz, baina oso kuestionatu izan da, nik uste dut. Zergatik, hain justu gobernu baten jokabidearen bozera mal izan delako neurri handi batean, horrez dago independentziarik, hori da problema. Aldiz, ze gertatu da zintzilari konkreto batzukin, da izenak eman ditzakegu. Irabazi dute konfiantza. Agian ez dute beti asmatu, zientziak ezin duelako beti asmatu, baina agertu dute jokabide bat eta konfiantza irabazten ari dira jentearen aurrean. Komunikabideok hor badaukagu zer egina. Beitu, hau da, betiko debatea optimismo antropologiko edo pesimismo antropologiko arena, ez da? Karmelo konfidantza dauka jendartak eta iritzi publikoa nolabait konturatu dala ze fidatu garen edo ez, eta ni horretan ados egonda, ez dekot oso argi fidatzen ez direnak zientziaren aldera edo eszeptizismo eta azeraren aldera mugitu diren, eta, klaro, eta handi baten normala danez, baina nik uste dut, ni pesimista guanaz, kasu honetan, eta uste dut jendea urrundu dala eta urrunketa hori izan dala, gaztelaniaz, el remedio peor que la enfermedad, no? Azkenean jendea kontatu dala, jasotzen duena, ez dala guztiz transparentea, eta horren aurrean, transparentzia eta egia bilatu beharrean, aitzakiak eta konplotak eta zerreak bilatu ditut, eta hor, pertsonakin idudak ditut. Bitu, Eusko Jaurlaritzan eta gobernu desberdinetan bi urte pasa dira, hauteskundeak barne, gobernuetan aldaketak. Eta oso bitzia da ikustea zer norako aldaketak egon diren gobernuetan, Madrilen eta Euskal Herrian eta eaen. Madrilen zergatik desagertu da Fernando Simón, hori segurenik oso galdera interesgarria da, nola bozera maietza hori hartu zuen eta momentu baten desagertu egin dan, hori asteltzekoa izan beharko litzateke. Eta bestalde, niri asko gustatzen zait, nora asko gustatzen zait. Analizi puntutik eta Bilbotar gisa barkatu asko gustatzen zait ikustea nola nekane murga ora gertu zan, nekane murga erre zan normala zanez, desagertu eta nola jarri zuten hau amaitzen zegoenean, gotzone zagardui eta hau da nire postu personala, seguru izango dela EAJaren urrengo lehendak alkate gaia Bilbon. Eta horretarako jarri zuten, luzitzeko. Zer gertatu zan? Beste horatu baten luzan. Nork hartu zuen hor bozera maietza? Jonan Fernández. Gotzone ez erretzeko. Eta joku horiek, ostras, guztiz elektoralistak dira, eta guztiz paltzelak dira, eta horiekin kontatu behar dugu, baina hor da gure papera, hori guztia, Zortik Eneko, mila esker gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela, biharrez barkatu astelenean egongo garela Berriro Gakoak saioan. Mila esker eta Gabon.